oso garrantzitsua da geuria komunikabidentzako adibidez be korpus honek egin aldotzon ekarpena, ez? Bueno, batak zein besteak, batak besteari egiten dotzon ekarpena. Guretzat geuria bezalako medioak eta benetan oinarrizkoak dira, ze azkenean euskaltzaindiak Euskal Herri osoko euskara jaso beharra dauka. Guretzat azkenean zuek egiten duzuena da guk baliatzen duguna, eta guretzat hori gure eguneroko lanean benetan ikaragarrizko laguntza da, benetan erabiltzen den euskara jasotzen dugulako gurean. Komunikabideak bosgarailuak sarea, ez bakarrik barriak zabaltzen, euskera erabiltzen duzuen heinean be hor badekozue erantzunkizu bat, euskera on bat, jator bat erabiltzeko, bizkaiera badabe, eta horretarako gaur aurkeztundan tresnau oso baliagarria da. Azken finean, euskera hizkuntza bizia da, eta garai barrietara egokitu beharra badeko bebai. Euskararen erreferentzia korpusa 2000 urtetik abiatu da, beti azken 25 urteak izango dira, eta gure helburua da egungo erabileraren argazkia ateratzea. Beti azken 25 urteak, beraz, oraingo euskara da lantzen duguna. Tradizioa beste bide batetik dator, guk oraingoa lantzen dugu.